Giza hondamendia, Palestinan, Gaza setiatuan. Palestinar herriaren lurrak okupatu zituen gobernu sionistak gainera neurri zorrotzak hartuak dituenak eta giza krimenak izango direnak. Ez argindarrik, ez urik, ez elikagairik, hori bai, ikusten duzue, Gazako herritarrak bonbapean daudela une honetan. Countries that very clear to them, they go ahead and do whatever you want. But again, international... Milaka izango dira hildakoak, ikusi berri dituzuen irudi horiek bolo-bolo dabiltza, edabideetan, sare sozialetan, baina Israelgo gobernuak hartutako erabakia oraindik orain ikusteke politikoki nola izango den baloratua. Izan ere, Gaza goitik bera suntsitzeko erabakia hartua duela dirudi, Netanyahuren gobernuak, eta ikusteke nola joango diren datozen orduotan. Ikusi besterik ez, dagoeneko giza hondamendia zein mailatakoa den. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. Erabateko setioa Gazari ezarri diotena, baina entzun, ze adierazpen hauek gogoratuko ditugu hildakoen zerrenda eta zenbaki kopurua ikaragarrizko baita dagoeneko. הכל סגור, אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם. Deigarria oso, giza animalien aurkako operaziotzat jo duelako Israelgo gobernuak, bi bitartean goazen BBC katera. Zer gertatu ote da? Izan ere, Palestinako gobernuaren Erresuma Batuko ordezkariaren enbaxadoren elkarrizketa honetan, agerian geratu da, akaso berriz ere, terrorismoa eta kondenaren auzia, non giza hondamendi bat erdian dagoen. Baina badirudi, oraindik ere, kontzeptuak beste berlakoak direla. In the last 48 hours, though, do you support what Hamas launched on Saturday morning? Well, this is not the right question, Louis. Really, the right It's question. an important question. No, it is not an important question because whether you support their action or not is an important question. No. It is not an important question. Hamas is a group, is a militant group. You're talking with the Palestinian representative. Our position is very well known and clear. And what is that? Do you support Hamas's actions? And then you cannot equate. This is not about support or not support. I am here to represent my people, the Palestinian people, what they are going through. I'm not here to condemn anybody. Erresuma Batuan Palestinak duen enbaxadoreari egindako elkarrizketa horretan, ikusten da Hamas erresistentzia mugimenduaren aurkako kondena bat eskatzen zaiola. Erantzuna ordea oso agerikoa eta haserre bizian gainera. We need to make sure that nobody is above the law. Britain is renowned, Louise, for the rule of law. I think that's the solution. Israel is an occupying force. It is responsible to provide protection for the people under its occupation. And should they commit crimes and crimes against humanity in the coming hours and weeks, it must be held accountable by the international community and the international judicial system. Hussam Zomlot, thank you very much for coming on the programme. Thank you.
Ikus dezakezuenez, BBC telebista katean esate baterako agerian geratu dena mundu mailako hedabide askotan gertatzen ari dela. Besteak beste, genozidio hitza baliatu beharrean lehen lerroan agertzen delako Palestinarren aldetik ustezko terrorismo jarduera egon badagoela. Zugazarten gaurko binetan, horrela irakur dezakezue argi eta garbi, batetik mundu mailako sare hedabideetan zenolako iritzi sorta ari den ateratzen, bien bitartean baina, akaso genozidio hitza behar adina atera ez arren, iritzi publikoaren baitan zabaltzen ari da, irudi lazgarri hauen aurrean. Baina bestelakorik ere aurkitu dugu sare sozialetan. Akaso aterabide bila? Eta aterabideetako bat izan ote daiteke Israelgo gobernuaren jarduera okupatzaileari nolabaiteko bukaera eman, eta hain lagunduen Ameriketako estatu batuetan, territorioa hartu, han ere halako marra bat marraztu, eta bertan eraiki Israelgo estatua. Choose life, choose net zero, choose clean air, choose my career. Mendebaldearen jokabidea nahiko agerikoa da, Ukrainaren auzia edota Palestinar herriarena, badirudi neurtzeko neurgailu ezberdinak dituztela gobernu edo estatu batzuk, eta ez dutela batere interesik estatuen arteko gatazka bezala irudikatzea, baizik eta kasi gerrilla arteko erasoaldi baten aurrean Israelgo estatuak eman beharreko erantzun justifikatua. Gauzak honela, Mendebaldean zer nolako ikusmoldea dute sare sozialetan herritarrek euren gobernu buruei buruz. Aizue, Trainspotting pelikula ezaguna zaizu ez da, entzun berri duzue sintonia hori, baina ikusiko duzue adimen artifizialari esker zer nolako gauzak egiten diren. Irving Welshek berak aitortu du, bestelako bideo bihurriak manipulatutakoak gogoko ez dituela, baina hau, segidan ikusiko duzuen hau, bai. Choose life, choose net zero, choose clean air, choose my career, choose a big flip-flopping lie, choose ignoring climate experts in favor of a Daily Mail hack, choose 7-bin gaslighting, choose saying you understand the struggles of ordinary people while keeping a straight face. Choose your friends, well, not working class friends. Choose this deceitful hunt. Choose exorbitant rents and insufficient housing. Choose to put your penis in a dead pig's gob. Choose the governmental shelf life of an iceberg lettuce with the financial savvy of a root vegetable. Choose sitting on a damp couch, breathing black mold in a mind-numbing, spirit-crushing Tory shit show. Choose nepotism, sycophancy, and barely concealed cronyism. Choose Windrush. Choose deportation and wondering where the f*** you are on a Sunday morning. Choose dying alone in a COVID-infested care home. Nothing more than an inconvenience to the spoiled, self-entitled brats you put in power. Choose your future. Choose life. But why would I do a thing like that? I chose not to choose life. I chose short-term populism. And the rail links? There'll be no rail links. Who needs railways when you've got a private jet? Lehen orduotako gatazkaren kapituluak dira hauek guztiak, baina ziurrez zer esan emango digula. Guzti honi buruz analisirako tartea, Maider Galardi Paris. Nola ikusi edo jarraitu ahal izan duzue, asteburu honetan mundu mailako hedabide zenbaitzuk oso modu monitorizatuan, esan genezake jarraipen eman diotela, Palestinarrek Israeldarren aurka abiatutako eraso aldi hau, nola bizi duzue azken ordutan gertatzen ari den guztia Errepublikako hiriburutik, Maider? Errepublikako hiriburuko nagusiak, Macron jaunak, albezain azkar eman zizkion bere kondolentziak eta bere babes osoa Israeli. Aipatu zuen gerora ere beste hainbat estatuk lelotzat edo hartu dutena, Hamas talde terrorista zela eta beraz ekintza terrorista zela. Sare sozialetan bolo-bolo dabilen gauza bat eta asko kezkatzen hauen kontu bat da. Israeli egindako erasoa
Bataklanekin eta Nizako atentatuekin alderatzea. Eta beraz, zalantzan jartzea nola herri palestinarraren alde kokatu daitekeen Frantzia, jakinda Israelek Bataklan eta Nizako erasoetan bere halako babesa eman ziola, ez? Hori da asko zabaltzen ari dan mezu bat, seguraski ultra eskuinetik, baina Frantzia ere bada estatuetako bat azkar postulatzen dela horrelako kontuetan, eta azkar postulatzen dela noski zehazki lerro batera, ez? Eta kasu hau ez da diferentea izan, uste dut Macron dela Netanyahurekin hitz egin duen presidente bakanetarikoa. Ukrainako auziarekin alderatzera egin dutenak baita ere, nola batez ere estatu hainbatek lehen erreakzioa izan duten, ez dadin bilakatu hau estatuen arteko talka, estatu batuek ere badirudi hori ere nolabait neutralizatu nahi dutela, eta gerrilla arteko talka edo auzi bezala kokatu sare sozialetan. Israelek berak mundu mailan izan duen, historikoki landu duen irudi sendo militarizatu, estatu okupatzaile bai, baina honezkero estatu eraiki duen estatu gobernu Netanyahuren akaberera izan daiteke guzti hau, ze nahiko agerian geratu da, Hamasek lortu duela halako ahalmena duen sistema inteligentzia, sistema militar bat nolabait agerian uztea, erridikulua hitza akaso ez dagokia, baina agerian utzi bai. Bai, haineta gozada, ez, edo Israeleko polizia esate baterako, eta zer esanik ez beraien ejertzitoa, gure inguruko poliziak ere juten direla ara ikastera, beraien taktika ustez antiterroristez, ez, beraz, pentsa zenolako fokoa daukan Israelek segurtasun kontuei dagokionez mundu mailan, eta ez hori bakarri baizik eta legitimazioa lortu duela urte hauetan guztietan munduari begira. Beraz, asteburuan izandako erasoaldiak agerian uzten du, ikusten nuen Le Monden esate zutela Hamasen erasoa izan dela lotsaizuna Israelentzat, ezta? Ja orgullo kontu bat ere sartzen dela, eta egia esan Netanyahu badago egoera zalantzakor baten, naiz eta mundu mailan lortu duen urte hauetan guztietan harremanak sendotzea, baita zenbait herrialde arabiarrenak ere, ez, Egiptoia da behintzat ez da zuzenean Palestinarekin lerratzen, Marokorekin ere harremanak lortu ditu urte hauetan Netanyahuk, eta azkeneko bisita bat izan da Saudi Arabiara Netanyahurena, eta nolabait ulertu daiteke ere bai Hamasen eraso handia pixka bat herrialde horiei begira ere, esan azaizue hemen gaude eta orain zueke nun lerratzen zerate. Kontua da, hau dena gertatu zaiola Netanyahuri egoera baten nun denbora gutxi bat ez ezan presidente izan, ez du lortu presidente izatea, eta orain batzen baina gutxiengoan, eta ez zuen lortzen gobernu estable bat osatzea, beraz orain oposizioak gobernu sendo bat eraikitzeko, baina kontrara ultraeskuina gobernutik kanpo utzi beharko du Netanyahuk baietz esan dio, eta nik uste dut hor bi gauzak uztartzen direla, ez? Batetik esan duten urgullu edo orgullo hori, eta bestetik Israelek urte hauetan eraiki duen estatus serio eta sendoaren irudia nolabait zalantzan egotea, eta hain justu horregatik bera ere Netanyahu bera ere egon daiteke zalantzan, eta horregatik bere erantzunak ez berriro bakea eta segurtasuna lortu arte zutela etengo, alegia Gazan erasoak egiten segituko dutela, esan nahi dute hau eta bapatean beraien burua defendatzen duten estatu baten derrepenteko jokabidea, baizik eta sistematikoki eta historikoki Israelek darabilean jokaera bat dela. Eta bukatzeko lehen Ukraina aipatu duzu, eta asko konparatzen ari dela Ukrainaren kontuarekin Europan, eta nik kazetari batzuei irakurri didana justu kontrakoa, ez? Ukrainak bere subiranotasuna
babesgabe ikusizunean defendatzeko da zekan eskubidea hain argi ikustezan Europan eta hain argi lerratu zen Europa Ukrainar herriarekin, dena zela gobernua ere ez, orain ez ego hori ikusten herri palestinoarekin, ez ego ikusten bere lurraldea defendatzeko daukan aukera legitimo bezala eta horretarako defentsa armatua egin alizatea. Israelgo estatua, Palestinar herriaren lurretan erekitako estatu militarizatu hori aztertzerakoan askorako eman diezaguken kontuare bada, besteak beste zenolako marketing kanpainak baliatu izan dituzten, mundu mailako mugimendu veganoaren hiriburu izendatzera ere heldu dira, eta nola izan zaitezken soldadu eta vegano eraberean. Hau datu bitxi bezala bota genezake, baina egunotan sare sozialetan israeldarrak biktima estreinekoz esango dugu, ikusi ditugunean, aro digital honetako sare sozialetan gainera, jabetu gara nola Gazako esi horren alboan ospatzen ari ziren jaialdoi elektroniko bat, bakearen aldeko jaialdi elektroniko bat, eta besteak beste lehenengo erasoetarikoa izan dena. Horrekin zera ideia hau nahi nuen Josi. Emakumezkoen ganako indarkeria, hori lehen lorrara ere heldu delako, kasu honetan emakume israeldarren aurkako indarkeria. Estatu militarizatu torturaren sistematizazioan maisu den estatu batek urtetan garatutako indarkeria sofistikatuaren nolabaiteko ordaina izan dela badiote batzuk, baina bada auzi hau inpaktu handiko ere izan dena, palestinarrek dioten moduan baina akaso oraingo honetan israeldarrak biktima izan direlako eta ez palestinarrak, ezta? Bai, nik uste hori badala, Palestinatik iristen zaizkigune albiste eta analista askoke aipatzen dutena eta nolabait salatzen dutena ere bai, ez? Orain mundu mailan ezaguna gera, baina preseski ikusi delako Israeldarrek jasandako erasoaldiaren ondorioak eta irudiak ikusten ari geralako, eta alderantziz ez zaila da ikustea Palestinar herriak egunero, mende erdiz jasan dituen eraso hori esan da. Uste bai, zuk aipatzen zen Israelen estatu modernoaren zuriketa, LGTBI kolektiboarekin oso abegikorra den herrialde bezala postulatu da azkeneko urteetan, Eurovisionen eduki ditun erakustaldiak ere lerro hortatik doaz, hori batetik eta bestetik ikusten ari geran emakume gehien bat zibilen baiketa eta irudi gogorroiek gehi jamaz, azken finean, azken urteetan nolabait bere existentzia erlijiosoa pixka bat alde baterago utzi baldin badu ere, eta batez ere nazionalista gisa ageri baldin bada ere, egia da, ejerzito eta daukan alderdi islamista dela, eta horrune nik uste hiru gauza horiek elkartzen diala. Batetik egia da gerretan emakumeen gorputzaren erabilera gertatzen dela, baina hori gertatu da, esan nahi zute Euskal Gatazkan ere, hori gertatzen da munduan zehar, askotan errepikatzen den zerbait da. Bestela da, nola irakurtzen diran eraso aldi horiek. Ez nabil esaten, edo ez nabil justifikatzen noski emakume horien irudi bihotz gabeak nolabait zabaltzea sareetan eta emakume horien baiketa justifikatua denik. Esaten ari naizena da, askotan aurkariari eta askotan mendebaldar okzidentala ez dan horri deslegitimazio prozesuak abiatzeko, hau da ez onartzeko interlokutore legitimo gisa, erabiltzen dira hain justu LGTBI gaiak, genero gaiak, esate baterako Judith Balderrek testu baten aipatzezun nola Holandara zijoazen iristen zian migrantei egiten zitzaien galdetegi bat eta ea onartzen zituzten LGTBI kolektiboaren arteko harremanak, ez da.
Eta gero, Holandako herrialde gobernua izan daiteke ultra eskuina ezakitez. Edo Frantzian ere ze iskanbila dagoen beloaren kontuarekin laizidadearen izenean, eta gero egiazki, ez esango dugu, Frantzia ez da interkulturalidadearen adierazpen nagusia. Hemen gauza bera, uste dut erabiltzen ari diala nolabait ez dira eslogan feministak ere, ez? Dira emakumeen aldeko edo emakumeen eskubideen aldeko aldarri batzuk nolabait zuritzeko Israelek eragin duen gerra egoera konstante bat. Gai hainbat bagenituen, asteburuak bazekartzanak, guztirako tarterik ez dugu, hezkuntza legeak zer esan eman duelako, hizkuntz politikaren auzian alderdi sozialistak esate baterako hartutako jarrera, eskumuturrekoa izan ez arren, hizkuntza baten, nola esan, aspiratzearen lekuko izan delako, Eusko Alderdi Jeltzaleak nolabaiteko hizkin egin dio auziari, baina konplizitatea alde batera ezin utzita. Gainera, hauteskunde giro horretan murgiltzen ari gara, Eusko Alderdi Jeltzaletik Urkullu bera entzun ahal izan dugu, euren aurka omen dabilen ofensiba bat ere, nolabait ulertaraziz, ezker independentistatik badatorrena, guzti honi nahikoa tarte emateko ez dugu, ordu erdi honetan guztirako muga dugu, baina izu. Galdera bat egin gabe, Maider, gaur ez gara joango edo zaitugu joaten utziko, izan ere greba feministaren, azaroaren 30-ko greba feministaren aurkezpena ere izan da asteburu honetan, aktualitateak askorako eman digulako. Berri egunkarian, Itxaso Atutxari, Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzailari entzun diogu, greba hau ez dela feminista. Feminista batzuk deitutako greba. Akaso greba feminista batzuk deitutako greba feminista ere izan leike. Nola ikusten duzu? Hau galdetu gabe, gaur ezingo duzu Joan Maider. Interesgarria iruditzen zaite Itxaso Atutxak hau planteatza, hain zuzen ere beste sektore batzuetatik mugimendu feministari leporatzen zaiolako edo alde guztietako emakumeekin batzea eta feminismoa nolabait mainstreamizatu den bezala bere eskakizunak eta gutxiagotu egin dituela, ez? Greba honek demostratzen du ez bakarrik greba feministak emakumeei begiratzen diena, hori dela nolabait feminismotik aldarrikatzen den zerbait, baizik eta begirada intersekzionala duela, ez eta horregatik aipatzen da Itxaso Atutxak berak dioen arrazakeria. Horregatik ere lantzen da gaia klase ikuspegi batetik, greba bat da azken finean, horregatik proposatzen ditu bestera batera antolatzeko tresna, eta horregatik dira bilera batzuk mistoak, eta horregatik hain zuzen ere kapitala erdigunean nahi ez dalako, ez? Eta hortaz sistema kapitalista baten mesedetan lanean jarduten duen zaintza sistema bat ez dugulako nahi, eta ikusi dalako kolapsatzen duela, zaintza eredu komunitarioaren aldeko aldarria mahai gaineratzen da. Eta nik uste dut zaintza eredu komunitarioaren aldeko aldarria mahai gaineratzen denen, aipatutako ardatz guztiak lantzen direla, beraz, nolabait klase begirada duen eta antiarrazista den feminismo bat eta hitz egiten ari dira mugimendu feministaz ari geranean, eta hori da Itxaso Atutxari molestatzen diona. Maider Galardi, mila esker, beste bain ere geurean izateagatik, datorren astean ere espero zaitugu. Urriaren 30-an Parisen greba egiteko tartea izango ote da, baldintzarik ikusten ote da, gaur egungo sare sozialetako mundu virtual honetan. Hasteko badaukagu datorren asteazkenean Ikerlarion eta EHUko irakasleen greba, naiz eta distantzian izan greba jarraituko dut eta greba egingo dut eta segurazki azaroaren 30-an ere aukera izango dugu. Ederki, mila esker, gabon pasa.
Ez da gauza berria ez, zenolako saltxa dugun hizkuntz politikarekin. Frankismotik arrastaka daramagun auzi honi helduaz, Nafarroainez, Aizue, Ipar Euskal Herriko ikasleek azenolako martxa duten eta guk bereziki maite ditugu horregatik gaur ikusi duzuen Nafarroainezen Etxarri Aranazko kaleetan barrena, baso euskaraz, baina baso bakarrik ez, euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu da beste urte batez, Nafarroainezen, baina Nafarroatik eta Euskal Herri osora gainera. Honekin agur esango dizugu, baina Aizue, kolpez kolpe antenatik iluntzeko albistegi azido eta ezoikoa, bueltan da, gaur estreineko eguna, baina badakizue, astelehenetik ostegunera hemen izango gaituzuela zuzenean, edota nahi eran badakizue, eskerrik asko, hor bestalen zategatik, gabon pasa. Gaztelu berrin ez duteran ezin, lekun berrin bai esan ere nahi. Losarko zen ezin da ez tamainerun ere, altxosun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, burua gorputa fraskatuko dira. Lesakan bai, hain eginez, zerri, atseginez. Euskaratik helduta guazen, arnaztu Nafarro bat oinez, otxein lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Lesakan bai, hain eginez, zerri, atseginez. Euskaratik helduta guazen, arnaztu Nafarro bat oinez, otxein lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Andosianez, bastanen bai, zintroen igonez, donezteben bai, betelun bai, bianan ezin, etxalarren bai, fustinan nahi. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak gorputa fraskatuko dira. Gaztelu berrin ez dutelan ezin, lekun berrin bai esan ere nahi. Losarko zen ezin da ez tamainerun ere, atxasun noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, aralar menditatean elkartuko gara. Arakili baian igerian, buruak gorputza fraskatuko dira. Lesakan bai, hain eginez, zerri, atseginez. Euskaratik helduta guazen, arnaztu Nafarro bat oinez, otxein lau eitzetara ozen, abestu Nafarroa oinez. Euskaratik helduta guazen,